John. Batetik pelotariak eta bestetik saria emango duen ordezkariak mesedez gurekin ditugu Josebari Lutxenera, izan pelota federazioko indakaria. Iñaki Lizaso, indakaria, eta zuzendak eta batzordeko kideak, Arat Zuriza eta Doni Zabala. Endika Breilen, Ilobaren gurekin dugu, Kope Txoperena, eta Laso elkarteko kidea, Tribuzio Arrastuaren egunak gurekin, inguratu denok baira. Eta bertakoa etxekoa Mikel Bengoechea Zubieta elkarteko lehendakaria ere. Zubieta elkartea, inguratu pilotariak Joseba Estua, Beraz, Dimaren entzuneko luzean, gaurzen Euskal Zapela, ditugu, Fredo Garrikabudu, eta guretzat ohorea eta plazera da halako pelotariak gure artean edukitzea. Eta gazteentzat ere eredu da hauen pelotan ikustea. Orain eskeniko zaie batetik saria eta bestetik noski txapela. Txapeldun handi dagokien txapela. Oker ez banago, hemen bada saio honetan pelotari bat. Zuzen esango, baina oker ez banago, Fredo Garrikabudu, inotortzigarren txapela du, inotortzigarren
beste inorren ere irabazi dutela. Alfombra horria